Bukatu du gaur batzar orokorra, egia esan da oso pozgarria izan da guretzako, beste 3 udal berrik UEMako kide izatea eskatu dute eta aho batez onartu dugu beste udal guztien artean. Eta, ez postekoa 3 udal berri sartu izana, baina baita ere, induten prozedura, induten modua, adostasun oso zabalak iritsi baitira eskari horiek, eta poliki bagoiaz UEMan proiektu hau sendotzen, poliki bagoiaz euskararen lurgune hau sendotzen, eta gure asmoa izango da, horren guztietan paso hauek egonkortzen eta indartzen guztia. Asteazu gaur sartu da UEMA mankomunidadean, egun pozgarria da guretzat. Asteazu baditu erronkak ezagutza mailak arazoa ematen digulako asteazun, baina bai erabilerako datuak beranzko joera dutelako, kanpotarrak ditugu herrian eta baditugu hainbat erronka gure ume eta aur hiztunak ez bakarrikan etxean jaso behar dutelako euskera, baizik eta kale erabileran ere bultzatu behar dugulako. Eta erronka handia da, UEMA lagungarri izango zaigu horretan, eta asteazu Peñorrota eta Bernardo Atxagaren herria izan ikan, ezinbestekoa da guretzat UEMan egotea, eta egun pozgarrian guretzat. Mila esker. Ernaintzat oso egun pozgarria da gaur, berri pozgarria ere datuek eman izana UEMan sartu ahal izateko, eta batez ere berresten dugulako udaletik jarraitzen ditugun euskara normalizatzearen aldeko apustu hori, bai inplantatuak dauzkagun neurrik, udal barrun eta bai udaletik kanpo ere, eta gutzako udalerri euskaldunen mankomunitatean egotea saretza da, gure artean indarrak batzea, gure helburu den euskararen normalkuntzarako bidean lanian segitzeko. Egun pozgarria da guretzat ere, Astigarragako udalak eskatu zuen eman sartu nahi zula, eta gaur debako batzarrontan baiezkoa jaso dugu eta oso pozik. Astigarraga asko aldatu da, biztanle kopuru asko hasi da, herri txikia izatetik herri koxkorra izatea pasagea, eta kanpotik jende asko etorri da, aurre asko jaiotzen nahi da. Bilakaera hortan guretzat euskara integraziorako eta kohesiorako elementu ere bada, oso elementu garrantzitsua. Eta, UEMak daukan eskarmentua, daukan ofizioa, daukan jakintza, daukan sare lan hori guretzat ezinbestekoa da, bide hortan urrats kualitatibo esanguratsuak emateko. Alde hortatik gaur egun pozgarria, eta bilartik aurrera UEMarekin batea lanea.